Aurreko bideoan ikusi dugu nola jarri azpitituluak gazteleraz. Automatikoki egiten du YouTubek eta orduan oso lan gutxi behar dugu egiteko. Euskeraz jartzeko ez du automatikoki egiten eta orduan lan handia edo lan luzeagoa izango da. Venga, manago YouTubeen, joango naiz beti bezala nire kanalera eta nire kanalaren barruan kudeatu bideoak. Aurrekoan egin dugu moduan. Hemen agertzen zaigu berriro azpitituluak, hartuko dugu azpitituluak. Eta hartuko dugu edozein bideo, bale? Lehenengo bideo hartuko dugu, guztia da euskeraz edo gehienak. Eta hemen orain agertzen da espainera automatikoa, ez dakiz zergatik, baina bueno, eta euskera, bideoaren hizkuntza, ezta? Ez du egingo automatikoki, orduan egingo dugu gehitu, eta hemen badaukagu bi aukera, kargatu fitxategi bat, momentu batean izan aldugu fitxategi batean, Word batean edo testo batean izan aldugu transkripzioa eta igo aldugu. Ez dut egin froga, egingo du froga egunen batean eta jarriko dizuet froga hori, bale? Ia nola egiten den. Bueno, egingo dugun izango da idatzi eskuz, eta idatzi eskuz sakatzen dugunean, hemen agertzen zaigu idazteko, hemen izango ditugu baita ere idazten duguna denbora lerro batean elementu desberdinak mugitzeko, joango gara noski bizkanaka egiten, eta hemen agertuko dira paragrafo guztiak edo horrelakorik, bale? Eta mugituak ditugu. Venga, hasiko gara entzuten eta idazten. Ikusi dugu nola txertatu elementu batzuk, eta badaukazue Venga, ikusi dugu nola txertatu elementu batzuk, Venga, nik badaukat lehenengo testua, eta orduan joan behar naiz noski pizka bat agotxarekin hori koordinatzen. Bi aukera daukat koordinatzeko. Hemen denbora markatu aldut, noiz hasi eta noiz amaitu, eta berriro entzuten badut. Ikusi dugu nola txertatu elementu batzuk, elementu batzuk hor amaitu da, suposatzen da 3 segundutan. Hemen jarri aldut 3 segundu. Bego da izango da pizka bat gehiago, baina gero ikusiko dugu nola gelditzen den, bale? Venga, suposatu orain beste lerro bat nahi dudala, beste lerro bat egin nahi dudanean, sakatuko dut gehi, eta hori hasiko da, noski, 3 minututik aurrera, joango naiz kontrolatzen baita ere denbora. Batzuk, eta badaukazue pizka bat lan egiteko, froga, eta badaukazue, lan egiteko, ez dugu horatzen oso ondo, baina lan egiteko, txertatzeko, eta ez dakiz zer, bale? Ez dakiz jatzen, baina txertatzeko, eta lan egiteko, eta bai. Badaukagu beste zatitxo bat, berdin hemendik kontrolatu bat dugu denborarekin, edo, ikusiko dugu osoa, nola doan. Ikusi dugu nola txertatu elementu batzuk, eta badaukazue pizka bat lan egiteko, frogak egiteko, eta zeo zer. Hau, gelditu da pizka bat hori labur, orduan egingo duguna izango da luzatu, hemen luzatu aldugu baita noski denboran, baina hemen daukagu beste aukera bat. Eta da sakatzea, eta urdin dagoenean, luzatu aldugu, eta nahi dugun denbora eman tarte horri. Berdin mugitzen badugu, lehenengoarekin baita ere mugitu algara, eta eman nahi dugun tartea. Joango gara horrela poliki-poliki kontrolatzen noiz agertu eta desagertu azpititulo bakoitza, eta nahiz eta lan pizka bat handia izan, merezi du, batez ere ikasleren bat baldin badaukagu entzute arazoekin, merezi du, atxuetan egite ditugu bideoak, hori, azpititulatzea edo, bale? Egingo dugu, ikusiko dugu nola gelditu den, mugitu dut eta joan da, baina venga. Txertatu elementu batzuk, eta badaukazue pizka bat lan egiteko, frogak egiteko, eta gutxi gora bera badoa ondo, horrela poliki-poliki joango gara azpititulo guztiak idazten. Nik orain ez du gordeko, argitaratu egin behar da noski gordetzeko, orduan bideo hori azpitituloekin geldituko da,
nik ez dugu ordeko, eta egingo dudan izango da itxi eta baztertu aldaketak. Bueno, lan handia edo luzea izan alda, baina batzuetan, behar bada, merezi izango du egitea.